Arratxaldeon denei, etxaile lagun, bukaera arte dena, dago ikuskizun, favorito artean, naizta enaukazun, gogor saiatuko naiz, beraz alientzun, bukaeran berdina, esan ez dezazun. Arratxalde hon alegin, bai bai ala izan bedi, begira berreun bat begi, baina belarri gehiegi, saio dotorean eri, ateratzea zilegi, nahiko nuke bertxo artean igeri, arratxalde hon alegi, bai bai ala izan beri. Kristalaren bestaldean naiz dagoen aterik, ni zoztutako izarditan igeri, epai maian baitaude firme hiru aurpegin, ta errespetu pixka bat eman didaten eri, gazte xamarrak erala ez altzaigun ageri, bada ez bada Arratxaldeon guzti guztioi, bertxotan aidet espresan, lehen urtea haundien maila, ez da izango erreza, atera leike saio txukuna, edo oso aldre besa, baina zuengan jarri nahi nuke gaurko hontan interesa. Nere bertsoa ez dedin izan igandeetako meza. Anaia hobea bala, entzun dugu bere ala, ta ez du hain gaizki egin gau, ez tegu makala, eta nik beti bezala, ironiko eta ala, nere gainetik pasa nahi dunak gozatu dezala, nere gainetik pasa nahi dunak gozatu dezala. Amak galdetu zilotarako, nerbiok alnitun etxai, eta nik ez ez bainen bilen, ardi kontaketan hartzai, ametxartean sekota ondo, loitea lor
bezela xegarkoan ere lo egin dezadan lasa. Kurtsoa ere aurrera doa, poliki eta suabe, fetxa hauetan normala denez, gu azterketetan garen. Gaur egin ditut bi azterketa, errezatuaz bazpare, ea bertxotan moldatzen naizen txuletan beharrik gabe. Ea bertxotan moldatzen naizen txuletan beharrik gabe.